Kaixo lagunok, onkixin, txikina izemen, humorezko bakarrizketak egiten dituena bai, eta zemuz konfinamendua, ez esan, super, aspertuta nago, zigure dalearekin ja bergoi urtetik aurrera ja, normalki etxean egoten gara, eta hombre, ze esaten dugu, zer egiten dugu, asteletik ostiralera lana, gero ostiraletan nekatuta gaude etxean egon, Netflix ikusi, lerun batean superberandu esnatu, gozaldu berandu, COC bazkaldu, siesta, gero pilota partidua ikusi, futbol partidua, pelikula txarre bat berriz ere Netflixen, eta igandean zertarako aterako gera, ziaztelenean lana daukagu, eta zer egiten dugu ere, etzan da, egon orduan ze esaten dugu guretzako primeran gaude konfinamendua. Eaten elefantzak, txeki, zarkatik ez dituzu txiste traka batzuk egiten, eta esan dut, bueno, bat txiste motz apillo bat, egin gaitut txiste motz oso txarrak kontatuko ditut. Iru, bi, bat, hasiko gera. Bi bilbotar kaletik eta batek esaten dio bezari. Aio, tokaio, eta bestak, nola deitzen zinen, ostia, ez du intzaidala. Ze ona, bale? Bigarrena, nongoa zen Pinotxo. Madeirakoa, bale? Nola deitzen dio cowboy batek bere alabari, bai, cowboy batek bere alabari. Ija! Tipo bat kaletik eta beste batekin aurkezten da. Hijokoarekin arazoak ditut, 1000 euro ez ez! Nola adosten dute bitxinok ze saltsa bota patatei. Ali, oli, al! Zein da txerriek gehien gustoko duten bideokontxola. Uiii! Bikote bat, baserrian, berrogei urte elkarrekin ezkonduta eta esaten dio gizonak emazteri. Lourdes, oain din maiten hau zu. Oaindik ez. Beste bat, lagun bate beste, zuk asko iraten aldezu larrutan, ba gehiu iraten dut larrutan egin gabe, bale? Beste bat, zuk azken aldian larrutan gutxi ez, gutxi ojala, tio, ojala, bale? Bi bilbotar kaletik eta bate beste, zu ezinen tenis epaia, ez? Aita semea, bilbotarrak biak, aralarrera joaten dira mendira, azte bukara pasa, gaua iristen da, izar ugari, kampiña jartzen dute, hor daude biak izarrak ikusten, eta esaten dio semeak aitari. Aita, zer da gaurrutiago, ilargia edota faia. Eta aita korrela behiratzen dio semeari, zaplasteko bat jotzen dietu zen, baina zuk ikusten aldezu ta faia hemen inguruan. Eta azkenekoa, bia mona autobus paradan autobusari itxaloten, ordu erdi, iru ordu lorden, ordu bat, eta batek esaten dio besteri, joe, azkenean ipurdiak lo hartu dit, eta besteak, bai, entzun duzut zurrunkaka bizpairu aldiz. Bueno lagunok, ba hautxe izan da guztia, onki bilki, sarri hartio, eta izan adiguntza, baina ni hobeki, aio!